ezur gabeko hilak zarete. Hirugarren egunean berpiztutako mamuak. Banaka erori ziren 5 bala hoien zarata. Lurrean odolez marrastutako hitz bat biharamunean. Inork zapaldu nahi ez zuen espaloi zati bat. Inork ez debekatzeko moduan, idatzitako oihua. Memoria deitzen dio nire auzoak, lantegietako keak dakarren iraganu señorri orain. 5 hildakoren pisuari beso bakarrez eusten dion bitartean. Gaur espaloian odolez idatzitako hitz bakan bat zara. Bihar ere horregongo dena. Non bilatu behar zaitudan, ahaztu ez dezadan, inoizko martxoaren biharamuneko eguzkitan.